eta beti bezala ongi etorriak Bilbo Zaharra Forumera. Jakingo duzuenez, gaurko hitzaldi hau sartzen da hitzaldi ziklo baten barruan eta hitzaldi ziklo horren titulua 11 pauso da. 11 pausori buruzko hitzaldi zikloa. Eta ziklo hau dago antolatuta hilaren 16an irakurriko dugulako Bilbo Zaharra Euskaltegiak antolatuta Arriaga antzokian goizeko 8etatik atzaldeko 8etara irakurriko dugulako 11 pauso liburua. Hasieratik bukaerara 400 irakurle, erdiak ikasleak, beste erdiak agente sozialak eta abar. Gaur goizean izan da prentzaurrekoa eta han aurkeztu dugu baita ere hitzaldi zikloarekin osatzen dugun liburua, hau da iazko hitzaldien liburua. Gogoratzen baduzue, iazko liburua aur besoetakoa izan zen Miranderena eta aurten bezala beste hitzaldi ziklo bat antolatu gendun, etorri ziren ba, 6 islari eta 6 hitzaldi hoiek transkribatu inditugu urtean zehar eta gaur goizean aurkeztu dugu liburua eta liburu hori badakizue irakurleok hilaren 16an Arriagan bana eramaten duzuela etxera. Gauza bera egingo dugu aurtengo hitzaldi zikloko hitzaldiekin. Hau da, urtean zehar transkribitu eta orduan datorren urtean aurkeztuko ditugu hitzaldi hauek. Bueno, gaurko hitzaldira etorrita bigarrena da, aurreko astean Juan Garcia eta Unai Elorriaga egon ziren. Gaurkoa da bigarrena eta Arantxa Aurreta Bizkaia eta Jon Juaristi dira gonbidatuak. Bi aditu hauek gonbidatzeko arrazoia ba Arantxaren kasuan pixkat hitzaldi zikloan betetzen du aurrekoan Unai Elorriagak betetzen zuan papera. Hau da, antolatzerakoan konturatu ginean funtsezkoa zala novela, hau da, Ramon Zaizar Vitoria lotuta dago novelarekin, novela gilea da, 11 pauso novela da, beraz, pentsatzen gendun derrigorrez ekarri behar gendula, edo gonbidatu behar gendula novela gilea, eta novela gilearen esperientziatik hitz egiteko. Papel hori bete zuan aurrekoan Unai Elorriagak, eta gaur beteko du Arantxa Urreta Bizkaiak. Horrez gain, ba, Arantxaren ibilbide pertsonala, literarioa, ba, badoa pizkat paralelo Ramon Zaizar Vitoriaren bideari, ez? Garaiz eta belaunaldiz eta movidas inguruan ibilitakoak dira, beraz, bada lekukoa, nolabait, Zaizar Vitoriaren zeraena. Eta beste alde batetik, ba, Jon Juaristiren kasuan, ba, publikatu zanean 11 pauso publikatu eta handi gutxira, ba, seguraski berak kontatuko du, baina seguraski novela horrek eragin zion zirraragatik, bere gain hartu zuan liburua itzultzeko lana, eta itzulpenaz arduratu zan, eta hori ere behar bada esplikatuko du berak, ba, jarraian itzulpenarekin bukatu eta jarraian hasi izan bera idazten El bucle melankoliko liburu ospetsua, eta bai Ramonek eta bai beste zenbaitek ikusi dute 11 pauso eta El bucle melankolikoren artean halako kointzidentzi asko, bakoitza bere sailean. Orduan, ba, hori, besterik ez, lehenengo hitz egingo du Arantxak, emango du bere, ingo du bere jarduna, gero Jonek, eta aukera izango dugu, dano gero galderan batzuk egiteko.
Arratsaldeon da eskerrik asko arretarengatik. 11 pauso, 11 pausok bildu gaitu eta 11 pausos hitzaitera gatoz, baina hasi aurretik abisatu nahi dizuet zein ari zaizuen hizketan. Nik beti defenditzen dut idazle batek ez dakiela zer egin duen. Daki zer egin nahi zuen. Zer egin duen irakurleak daki. Zentzu honetan Ramonek ez daki zer egin zuen. Baina guk, badakigu, gu irakurlea geralako. Baina, hau eusatu nahi dut irakurle gisa hitz egingo dudala. Gutako edo nork, gauza asko egiten ditu bizitzan, eta gauza asko da bizitzan orduaren edo egunaren arabera. Ba, ni tarteka naizen idazle hori etxian gelditu da, edo eguneko bosta etorri da. Etorri dana osorik irakurlea da. Hortik aparte, eta irudiak aurkezpen gisa, irudiak errepikatzea gustatzen ez bazaitere, errepikatuko dut bat, hobea gorik etzaidalako bururatzen. Neri iruditzen zait, letren mundu honetan, jendea bitan banatzen dala, batzuk dirala txoriak eta bestiak ornitologoak. Orduan, itzeiten ari dana txoria da, ez daki ezer ornitologiaz, ez espero nigandik gauza akademiko bat, ez da sistematizatu bat ere. Tarteka pentsatzen duen txoria eta txori bat arrano bati buruz hitz egin behar duna eta nahiko zaila da desproportzio hori. Kontatu nahi dizuet 11 pauso lehenengo aldiz irakurri nuenean gertatu zitzaidana gogoan daukat. Igande arratsalde bat zan, liburua bukatu nuenean, itxin nuen liburua eta gelditu nintzen jota, itzik gabe. Eta handikan nere onera itzuli nintzanean, aldamenean gizona neukan, eta esan nion, ez dakit zergatik idazten dudan nik, ez dut sekula santan novela honen eguneko bata ere lortuko. Eta hor gelditu nintzen kateatua, gero, nola, niri kateatua egoti etzaidan gustatzen, ba, arkitu nun, etorri zitzaidan irudi bat askatu ninduna. Eta pentsatu nun, Ramon, zuzenian arzakta. Hau, arzaken artelan bat da. Eta ni naiz sukaldean desente trebea den etxeko andre bat. Orduan agian norbaitek, gaurra arratsaldean bertan, nahiago patata tortilla goxo bat, arzaken plater bat baino. Eta irudi horrekin ausartu mitzan idazten jarraitzea. Handikan gutxira, Ramonekin topo egin, eta esan nion hau hitzez hitz. Bueno, ez. Alegin du mitzan hau hitzez hitz esaten, etetzean utzi. Hasi da, bueno, neri esadarrik jo, ez dakizert, esan zerillotan esaten dizu, esaten dizut, eta hain zerillotan hemen ere errepikatzen dudala. Nik uste dut, belaunaldi bakoitzeko izen bat aukeratu behar balitz, gure belaunaldian zalantzarik ez dagoela. Izen hori Ramonena da. Orain, 15 urte tapiko pasata gero, hartu dut liburua berriz, irakurri dut, tartean ez nuen irakurri, eta lehen bezain impresionatua gelditu naiz. Eta iruditu zait, itxaso zabal bat dala liburua, eta nien naizela aina itxaso zabalean muitzeko gauza, orduan nik badia bat aukeratu dut itxaso horren baster babestu bat. Eta bi puntu astertuko ditut batez ere 11 pauso. Bata, amaren papera. Eta bigarrena, gizon da emakumeen arteko harremanen zailtasuna edo ezintasuna, seguru asko. Amari dagokionez. Duela urte pare bat edo hiru agian. Gure literaturan amak bete izan duen papera aztertzerakoan puntu batzuk argitu nitun eta hauetxek dira puntuak. Gure literaturan amak oraintxu arte izan dira beti semeen amak. Egon dira, semeen ikuspuntutik ikusi ja.